Bueno, ha sorprendido el hecho de que Europa haya aprobado un reglamento que tiene dos intenciones fundamentales. La primera es compartir datos sanitarios de todos los europeos, acceder a nuestros 450 millones de historiales clínicos desde cualquier punto de Europa, que estos historiales clínicos sean interoperables para que los europeos, las europeas, podamos ser atendidos en cualquier punto de Europa por cualquier médico que en este momento requiera nuestra atención. Hau konponduko da eta baita ikerketa mailan aukera izango dugu europar datuen esparru oso orokor bat, datu publiko eta pribatuez osatutako osasun datuen data lake handi bat partekatu ahal izateko eta geure produktu sanitario propioak garatu eta ekoiztu ahal izateko, noski aurrea hartu diguten Txinak eta Estatu Batuek ezin izan dezaten ere konpetentzia aldetik geure datuez jabetu eta geuk haiei produktuak erosi behar izatea.